Nire ustez kontzertu hau da jaialdi errepika ezin bat, oso zaila dalako imposiblea ez esatearren, txaranga hau horren beste lagunekin eta olako maila daukaten lagunekin zuzenen ikusteko ez. Paregabea, bakarra, ikusgarria, emozionantea, hitz asko dauden, baina denak positiba. Benetan da oso mugigarria, ez dakit guztia beste musikari, gainera beste estilo oso desberdinetakoak norberan musika erabiltzea, benetan da beste plus bat eta beste arro sentitzeko beste arrazoi da. Kontzertu honek netzako suposatzen duna da aurreneko gauza erronka bat, aurreneko aldia dalako txaranga batekin zuzenen abestuko detena. Bigarrenik suposatzen du ohore bat, netzako Bonberenea txaranga segurenik dalako Tolosan gaur egun musikaldetik dagoen referente garrantzitsuenetako bat. Eta azkenik suposatuko du festa bat eta orain arte egindako lanaren isla da, ez? Bestalde, kolaboratzaileekin izan duen azken urtetan bereekin lan egin dugu eta kontzertuntako inongo arazoik ez dute jarri eta ensaioetan bakarrik ikusi da gure artean oso ondo konpondu gala eta nik uste oso polita eta gala. Ez, netzat denetan esan dozete hori bai. Netzat txaranga izena igual ez daula oso aproposik egitxera ez benetan ikustaute musika banda ez dakit herrietan egonekien erdi profesionala dian musikoa moduan. Txaranga behaiek bakarrik kriston espektakuloa balin badia, baina imaginatu Frantzisekin, Aiorakin, Aitor Gorosabelekin. Musikari oso onak eta osotasunean besonatzen dago bandak izugarri ondo, ez dakit, nire benetan hasieran gelditu nintzen oso harritxuta, gure bertsioetako diskoak kaleratu zen denean oso tenean, zea fina utatazion ondo sonatzen da, eta benetan, ez dakit, zoragarria izan da, gainera bi disko ditu kantu bakoitza, baina batekin nahikoa esan, ez dakit, perfecto. Animatu, edozein pertsona ikusteko zer bada. Nik jendei esango niokena argi eta garbi da kontzertu hau ez dela errepikatuko. Kontzertu hau izango da bakarra eta galdu nahi ez dunak aneon barra daukala. Musikari zoragarria, gaztiak, gauza egiteko goguakin eta benetan pena merzidan ez egiten ari dira eta ez dakit eta gainera hori pirriz eta porrotxekin batuta nik uste dela nasketa benetan ederra ez da. Kontzertu hau bakarra izango da, behin ingo da dena, seguraski, eta nik uste juten den jende guztia ez dela damutuko. Pena eukiko zu ez baldin pasatuz.